iritsi da, goazen hondartzara, kostaldea gozatzera. Autobusa hartuko dugu, Getxora edo Donostira, geltokian erabakiko dugu. Hartu toalla, hartu eguzkitarako krema, hartu betarrekoa, eta jateko diru pizka bat. Amor Treviño! Orainik ez gara busera iritsi, eta telefonoa jotzen du. Orainik ez gara busera iritsi, eta begitzu telefonoz hitz egiten du etengabe. Barik eta mugu itxartela kargaturik, Antxonek itxasoan bainatzea besterik ez du burua. Uda iritsi da, goazen hondartzara, kostaldea gozatzera. Autobusa hartuko dugu, Getxora edo Donostira, geltokian erabakiko dugu. Hartu toalla, hartu eguzkitarako krema, hartu betaurrekoak, eta jateko diru pizka bat. Orainik ez gara busera iritsi, eta telefonoa jotzen du. Orainik ez gara busera iritsi, eta betitzuk telefonoz hitz egiten du etengabe. Barik eta mugu itxartela kargaturik, Antxonek itxasoan bainatzea besterik ez du burua. Uda iritsi da, goazen hondartzara, kostaldea gozatzera. Autobusa hartuko dugu, Getxora edo Donostira, geltokian erabakiko dugu. Hartu toalla,